Gaur, gure folkloreko lehengo elkarrizketan, txapelako jendea elkarrizketatuko dugu, kasu honetan Beñat. Kaixo Beñat, zer moduz? Kaixo, ondo. Kontatu pixka bat ezagutzen ez dunerentzako, zer da txapela? Bai, ba, txapela da azkenean, bertso saioa, bueno, bertso txapelketak kasu honetan bizitzeko beste era bat, ezta? Ja, saioa disfrutatzeaz aparte, ba, ikusteko ea nork dakien gehien edo, txapelketan parte hartzen duten bertsolariei buruz. Pizkat oinarritu gara tropela webgunean, hori segurazki ezagutzen duzue, baina buelta bat eman diogu kontzeptuari. Aukeratu beharrean soilik nork irabaziko duen edo nork lortuko dituen puntu gehien, gure asmoa da bertsolari guztiak aukeratu behar izatea, ba nola baitere ezagutza hori edatzeko asmoz edo, eta inor kanpoan ez usteko asmoz, eta orduan egin behar duzu zure saioa. Orduan, ariketa bakoitzean, bertsolari bat aukeratu beharko duzu, errepikatu gabe eta saiatu bartzara, ba, zure lagunek baino puntu gehiago lortzen. Eta lortzen dituzu, bertsolari horrek ariketa bakoitzean lortzen dituen puntuak. Orduan, ez du balio, bueno, ez du balio beti berdina aukeratzea ariketa guztietan. Ba, denei buruz informatu bartzara edo, bueno, edo informatu gabe egin hautaketa, baina, bai, pizka bat, murgildu batzara saioan bertan, erabakitzeko zein izango den zure hautaketa. Buruzburukoan ezik, ez da? Buruzburukoan bi aukeratu behar dira. Hori da, bai, finaletan buruzburukoa egoten da, eta hor bai, bueno, eta saio bakoitzean ere irabazle bat aukeratu behar da, eta hori bada nork irabaziko duen, ariketa aparte, eta puntu extra batzuk ematen ditu. Eta buruzburukoa dagoenean ere, ba, aukeratu behar dituzu, buruzburukora helduko direla uste duzun biak, eta gero aparte nork irabaziko Barkatu, buruzburukoa esan dut, baina bakarkakoa neon pentsatzen, bakarkako saioan dira, bi saio guztietan. Zei bertsulari badaude eta bost ariketa, ba, azkenean ariketaren bat errepikatu behar da bertsulari guztia aukeratzeko eta hor normalean bakarkakoa da errepikatzen duguna. Uh-huh. Ikusi dut orain, asizeatela jartzen analisiak bezala edo ez, ze, ni naiz, bueno, old school, esamaren old school, ez, baina txapelan aspalditik parte hartzen nago, eta batzutan egia da oso aboleo egiten nitula, ba, zeudelako saio batzuk, ba, sentitzen dut, baina, ba, zeuden saio batzuk ez nula inorrez ezagutzen edo oso jende gutxi ezagutzen nula. Eta orduan, ba, zan interesgarria da, hori ez, analisiaren kontu hori, ba, baitare, ez duk esan dezun hori ezagutza zabaltzeko eta pues, jendeak ezagutzeko ba, bertsulari berriak, ez? Bai, gainera, jaso dugun mezuetako bat izan da sorte kontua dela. Eta jende asko esaten du, ezke txapela sorte kontua da. Baina gero, zenbakia eta begirazten bagara, hiru txapelketa jokatu dira orain arte, eta bitan txapeldun berdina izan du. Osea, erabiltzaile berdinak irabazi ditu hirutik bi. Eta Nafarroako txapelketan ere, finalerdi guztietan, erabiltzaile berdinak irabazi zuen. Orduan, badirudi zeo zer badagoela sorteaz aparte, bestela oso horrega izango litzateke izen berdinak, erabiltzaile berdinak errepikatzea garaipena. Eta orduan, analizia hauen bidez, ari gara saiatzen, gero batek daki, igual azelen alduko da, eta analizietan ipini dugun guztia pikutara joango da, hori ere gertatu daiteke. Azkenean, saio bi antzekoak izan aldira edo guzti ezberdinak. Baina, bueno, saiatu gara pizka bat, datuekin, datuak emoten, gero jendeak nahi badu, erabiltzeko datu horiek hautaketa egiterakoan, edo ez. Eta, bueno, hori da, horrekin jarraitzeko asmoa daukago, eta gero ere, bai, agian astelenean birpasatuko ditugu analiziak eta emaitzak, ea zer ikusirik egon zen, edo guztiz kale egin dugun. Gainera, egon naiz lehen begiratzen, bueno, egon naiz, asteko egiten datozen astebukarako nere zeak, nere apostoak esan behar nua, aposto esatea. Baina bai, hori, egon naiz egiten, eta bide batez aprobetxatu dut ikusteko sailkapena eta guzti hori, eta konturatu naiz dagola tarte oso handia, oso, oza, daude postu batzuk, eta gero dago tarte, oza, puntu tarte oso handia, oza, hor, nik uste dela zuk esan dezuna pixka bat lehen, ez? dakitenak eta abolio, oza, dakitenak eta abolio egiten dutenen arteko, ozea hori, ez? Azkenean, bueno.
dakien jendea edo bertsozai askotara juten den jendea edo oso gertutik jarraitzen duen jendeak beti daukala ezagutza askoz zehatzagoa jendearen, ba hori, jendeari errez egiten zaizkion edo oberen ematen zaizkion modalitateen inguruan eta guzti hori, ez? Bai, izan daiteke baita ere sailkapen orokorrari buruz ari bazara, oraingoz mantenduko dugu sailkapen orokorra Araboko txapelketa bukatu arte, ba eskualdetako lau txapelketa hauek bukatu arte, Gipuzkoakoa arinago izan zenez ezin izan da sartu fase honetan eta gero berriro utzean utziko dugu ja Euskal Herriko txapelketan usteko, txapelketa nagusian zerotik hasteko, baina izan nuena da sailkapen orokorraren arazoa edo dela lehenengo saioan, silabako lehenengo saioan, makeakoan, ez genituen hainbeste erabiltzaile euki oraindik. Orduan, badago jendea, egun horretatik ja, parte hartzen da bilena, eta horrek ere abantaia ematen die sailkapen orokorrari begira, ze puntu gehiago dituzte, saio gehiagotan parte hartu dutelako. Claro, claro. Gogoratu naiz, sailkapenaz eta ari ginela, gogoratu naiz, badaudela taldetxoak, ez? Bertxo eskolak deiturikoak txapelan. Eta bai. Bertan lagun taldeak, bueno, denetariko taldeak elkartu daitezkela, ez? Hori bastante interesgarria da, bereziki ezakit pike sentsazio hori edo azkenean hori da gaurko, ez, jode, gaurko itzez, nola kristo deitzen da? Egunean behin, barkar, egunean behinekin pasatu da nantzako zerbait, ez? Kuadriliaka juntatzen ziala eta horrek eragiten zula jendeak atentzio gehiago jartzea eta orduan pues, sortzen zela elkarrizketa bat horren inguruan, ez? Eta pixka bat horrelako zerbait sustatzeko da, edo... Hori, bere ez dugu bez lehia larregi sustatu nahi eta orduan autaketak eta hori pribatuak dira, baina zuk aukera daukazu, alako bertso eskola bat sortzeko, ez da izan behar benetako bertso eskola, zuk esan duzun lez laguntalde bat edo izan daiteke, eta bertako parte diren kidei, oiei bai, erakusten diezu zein autakera egin duzun, eta beraiek ere, oza, eta zuk ere beraienak ikusi aldituzu. Zan nahi duenak pribatuki jolastu, eta ez erakutsi zein aukeratzen duen, ba, gian ezagutzen ditelako bertsolariak eta ez duelako genior mindu nahi, aukera hori dauka, baina baita ere, lagunekin ibili nahi duenak eta bizkat bazileo hori euk izta bazenan aukeratu duzu hau hemen edo hori hor edo begira nire autaketa hobea izan da, ba ere aukera hori dauka, baina ja zuk aukeratutako lagun artean. Orain esan duzula hori gogoratzen naiz, behin nik bertsulari gutxilekin daukatarren bana, eta baino baten batekin bai, eta tokatu zait noiz bait pertsona horietakoren bat bozkatu behar izatea, eta super gogorra eten zitzaidan, ez irabazle jartzea, eta orduan irabazle jartzen nun. bueno, berdin zian, hor galtza, azkenean jolas bada, baino hori ezakit, bihotza, bihotza. Horregatik irabazi nizun azkenean orduan, ze hasi zinen nire aurretik, baina... gainbera gertatu zen, azken txapelketan izan zen, edo azken biak izan zen, zen Nafarroakoa eta besteren bat izan zen, baino gainbera. Nire baina egin zen nuen oso ondo uste dut, eta gero besteetan ja... Bizkaia agian, eta kao, nik Bizkaian agian elitearen ezagutza daukat, elitetik kanpo gutxi. Vale. Eta hori, neukan kuriosidea jakiteko, oza, bakit irakurri alizan detena, baina zein da zuen valorazioa edo orain arteko martxakoa? Bai, ba, bueno, agian espero denuen erabiltzaile pizka bat gehiago eukitzea, 300-400 inguruan ibili gara, ez dago gaizki bez, baina, bueno, ba, lehenengo pausu bezala ondo dago, eta espero dugu pizka bat gehiago baztea urte honetan, Arabako txapelketarekin eta gero datorren txapelketa nagusiarekin. Jaso ditu komentarioak direla eta basaiatu gara gauzak pizka bat erresten, adibidez izen ematea erreztu dugu, ze badirudi jendea arazoak eukitzen Sevillara horrekin, eta baita ere, ba, orain adibidez zure autaketa elkarbanatu dezakezu, behin
puntuak jaso eta gero, aurretik, bueno, el carbonato de sakesu zuki dazta baduz, baina berez aurretik ez dugu eman aukera hori, ba, ez kopiatzeko inok, baina ondoren ja esan alduzu, dago, egongo da botoi bat, jarraian sakatu, ba, orain, Warlek daukana bezala, zabaltzeko jarraian, eta zabalduko duzu zure puntuak eta zein izan den, adibidez, ba, horrek ere komunitate pizka bat sortzeko edo, eta gero ba, adibidez hori, autaketen aldetik, bera sistema ez dugu aldatu, baina analizi hauek egiten hasi gara, ba, ere, gauza da, pizka bat erresteko asmoz. Eta igual komunitatea pizka bat sortzeko edo. Errex egin zaizue jendearen gana iristea, nola, ose, esan nahi dut, erabiltzailez aparte, errex egin zaizue jendearen gana iristea, jendeak adierazi du, osea, sartu da zuen rolioan, nola junda hori. Adibidez, egin zenituzten kolaborazio batzuk uste berriarekin izan daiteke? Bai, berria gure babeslea da, hasieratik, osea, uste dut, lehenengo saiotik ez bada, bigarren saiotik beraiekin iziren gurekin harremanetan, eta oso ondo tratatu gaituzte, eta gainera sariak ematen dituzte fase bakoitzeko txapeldunaren txako, eta nahiko sari onak, aurten adibidez, Arabako bertsolari txapelketan, fase bakoitzeko txapeldunari bizkar zorro bat eta bizera bat emango diote, gainera honek esan nahi du, fase bakoitzekoa denez, orain lehenengo asteburunetako saioetan parte desartu arren, final erdietan azten bazara ere aukera duzula irabazteko, eta gero ja, txapelketako txapeldun orokorrari txapel bat ematen diote baita ere. Eta bueno, polita da azkenean bertsolari ez garen ontzako, txapel bat irabazteko aukera beti da gauza polita. Kuriosidade moduan, zuen jolasak edo daukan kontu bat, ez da, txapelketak adijoala, eta noizan behin, de repente, txapelketa oasia da. Txapelketa desertu da dago. O sea, oasia baino desertu da. Bueno, desertu da. Eta hori nola eramaten duzu, pentsatu dituz, o sea, saiatzen zate zeo zer egiten, pentsatu duzu zerbait egiten, ba, pixkat interesa mantentze aldera edo zen bestela, irutzen zaita agian, kostatuko dala, kriston desertua eta gero berriz jendea martxan sartzea, lortzea? Zakit? Bai, hor bi arazo daude zentsu horretan. Ez da bakarrik txapelketen arteko desertu hori, baizik eta txapelketan bertan ere, batxutan, fase batetik bestera, pasatu aldira azte batzuk txapel saiorik gabe eta gainera, adibidez, aurreko txapelketetan fase bat irekitzen zen momentuan, fase horretako saio guztiak irekitzen genituen guk ere, eta orduan egin altzen nuen, hautaketa, adibidez, asteburu honetakoa egin gaur, eta ja hemendik eta hilabete erdira ezinen zertan berriro sartu behar txapelan. Hori adibidez aldatu egin dugu, eta orain astero irekiko dugu, aste horretako saioa, horrela, behartuko zaituztegu pizka bat astero interes hori mantentzera edo sartzera eta begiratzera bebai azemat puntu atera dituzuen edo pentsat autaketa egin baduzue berriro sartu beharko zarete. Eta gero bai ibili gara ideia desberdinak bilatzen, osuk esan duzun fase horretan zehar interesa mantentzeko, baina orain dik ez ditugu aplikatu ze ibili gara, bueno, garatzen ibili gara eta programatzen eta bar, orduan, Arabakoren aurretik ez du ezer egin publikoki, asmoa da Arabakotik eta Euskal Herrikora bai egitea argitaratzea gauza batzuk, bidean zehar, ba, bintzat interes pizkat mantentzeko txapelketan, egia esan uste dugu txapelketan nagusia justo dela langitzien eskatuko diguna interesa mantentzeko, ze horretan denok gara bertxasale txapelketan nagusia datorrenean, baina bueno, zehazera egitatuko dugu eta bai ikusiko dugu, jendeak interesa daukan, eta hola badaba mantenduko dugu gero txapelketa nagusia eta gero ere. Oso interesgarria hori. Konturatu naiz, esan dezunaz, nik normalean egiten nituen saio guztiak egun berdinean, eta gero sartzen nintzen, sailkapenen pikatu bat naiz batzutan, berezik ondo joanean asunta, eta sartzen nintzen begiratzera, baino apostuak normalean egindan euskan. Eta bai, konturatu naiz, sartzerakoan
muga edo zegoela, osea, jarritu zuela saio batzuk berri sartu behar. Eta interesgarria da hori. Bai, eski konturatu ginen ere, adibidez, egon zirela erabiltzaile asko lehenengo faseko hautaketak egin zituztela, eta gero bigarren fasean ez zituztela hautaketak egin, eta esan ziguten, baietako batzuk, jakinarazpena heldu arren, pentsatu zutela ja eginda zeukatela hautaketa hori, eta orduan ez zirela sartu, ze jakinarazpenak heltzen direnez astebururo, ba orduan esan zuten, ez hori egin daukiko dut, eta ez ziren sartu, eta orduan ja bigarren fasean, edo berandu iritsi ziren bigarren fasera, edo ez zuten, edo zuzenean ja paso egin zuten bigarren fasean parte hartzeaz. Eta orduan hori ekiditzeko ere, ba, pentsatu dugu, holan derrigorrez sartu bortzaren ez astebururo, ba, astebururo edo asteroz egiteko, ba, agian jende gitxiago hori gertatuko zaiola hori. Bueno, eta orduan orain nahi dunak txapelan parte hartu, hori, Arabako txapelketa dago, ezta? Noiz dira Arabako txapelketako urrengo saioak? Bai, izango dira justu asteburu honetan, maiatxak 7 eta 8an, bietan 5 erdietan, eta lehenengo izango da Durantzin, eta bigarrena Sigoitian. Eta gero ja urrengo asteburuan, ara maion egongo da saioa. Eta aparte hartzeko, ez dakit esan dugun, baina da, txapela.eus webgunean sartu, edo bestela Androiderako aplikazioa txapela daukau. Txapela biperekin. Ah, bai, egia da, bai. Txapela. Eta noiz da muga parte hartzeko, porque lehengo saioak segitu handia, noiz amaitzen da epea, apuntatzeko? Bai, parte hartu daiteke saioa hasi arte. Bueno, saioa azteko ipinita dagoen ordura arte. Segero normalean pizka bat berandu azten dira, baina ja horren beste zapuratu. Zalarun batean 5 erdietan, egon euki behar duzue eginda Durantziko hautaketa. Eta igandean 5 erdietarako, Sigoitiako hautaketa egindago behar da. Vale, ba eskerrik asko etortzatik eta animatzen dugu jende guztia, hau ikusten duen jende guztia behintzat, parte hartzen txapelan eta sortu zuen bertso eskolak baita ere eta hori. Zer daitezela 1000 Twitch bertso eskolan. Hori da. Éxito gutxi dukizun, jo. Bueno, bagaude dago edo besta. Bertxo eskolek, por cierto, daukate pasaitz, ezta? Bertxo eskolak dia... Bai, azkenean da gauza pribatu bat, orduan bakarrik da lagunak sartxeko ez da edonor sartxeko leku bat. Vale, bauri. Espero tinteres gare iruitu izana eta hori, animatu parte hartzera. Agur. Agur.